Zer egin ezean alperkeria udazkena. Lana, ardurak, ikasi beharra, bertopaketak ta kontateko hainbat historia. Negua hotza gabonak, familia elkarregaz egoteko denbora. Egu berria, argia eguzkiaren diztira. Lorak, koloreak, ta berpiztutako esperantzak. Ez dago une txarrik. Hemen gagozan artean bizik, hau bai dala kontuan hartzeko. Askotan mundua gainera jautzen jakula. Pentsatzen dogunean, gogoratu dezagun, ez daukagula beste bi.